Novela kokatuta dago Bilbo eta Arregorregaren tartean. Batetik bestera doa trama, doa bi unetan. Gerra garaian eta handik 25 urtera Jonek pertsonaia batek, jakin nahi du familiak urteetan, mende laurden batean isildu diona. Badago hari nagusi bat. Eta hari nagusi hori da maitasunezko historia bat, eta hirukote bat agertzen da. Zergatik Arregorrega? Bueno, arrazoi birengatik, baten nire espazio naturala delako, nik betidanik hori ezagutu dut, ez Arregorrega bakarrik, Arregorrega, Basauri, Malmatzin, Pagazarri inguruko mendiak, basoak, zelaiak, gaur egunean existitzen ez direna. Orduan lekukoak bezala, paisai hori desagertu egin da. Horiekin batera, liburuan agertzen dira, batez ere eskualdeko, Arregorregako eta inguruko pertsonaia batzuk, ez? Juan Etxebarria, izkutuan bizi behar izan zuena, gurasoen etxean, urteetan, La Frontera Infinitan filman agertu bezala, holako pertsonaia bat ere eduki dugu. Agertzen da Palacios izan zen komunista bat, frankista sartu eta handik itzira atxilotu eta urkatu zuten. Agertzen dira apaiz amorrortu uste dute abizena zuena, bera ere represaliatua izan zen eta zigorrera kondenatua. Neurri batean esango nuke Elaberri osoa dela, ez da kronika baino erretratu bat, eskuz egindako erretratua, garai bateko erretratua. Gu gara gure oroitzapenak.